mendiko txabola batean bakarrik bizi zen. Bueno, egia esan bakarrik ez, abereak inguratuta bizi zen. Goizero, eguzkiarekin altxatzen zen, eta abere guztiei haien bazka ematen zien. Ikatza egindakoan, zakuetan sartu, astoa kargatu eta herrira jaisten zen etxez etxe ikatza banatzera. Baina egun hartan, hori zoritxarra, astoa gaixotu zitzaion eta ezin izan zen herrira jaitsi ikatza banatzera. Elurra ari zuen egun barian bai gaurrengoan ere. Herria txuri-txuri geratu zen negu osoan. Sua egiteko ikatza ez zegoenez, jendea gaixotzen hasi zen. laguntza beharko du. Agian bai, laguntza honetzerak arazorik bat izango du eta mendirako beharko gara. Honetzerorik zerbertatzen zairen ikustera. Zen betor direktu? Ni ere bai. Baita
Eta horrela, okina, arotza, alkatia, aguazila eta beren umeak Olentzeroren gana joan ziren. Olentzero, okina, alkatia, aguazila eta haien umeak herrira jetzi zirenean, denon artean ikatza eta jostailuak banatu zituzten. Bukatutakoan, herriko jendeak kanta bat ezin